Bidea ondo daki, Izarok. Zenbat pauso eman behar dien ere, bai? Bielsa moduan, amairu. Erto, Isabelo, marrazkizekin hasi, sorte non, denpora. Etxea, edifizioa, atea, leioa, bentana, Txen, zubaitza, Bai, zehaztu? Gernikako arbola. Vale. Gernikako arbola, bikain. Oso ondo. Olatua, itxasoa, Hotz. gitarra bat. Gitarra, ongi. Imintziokan gaude. Kotxea, semaforoa, Vale. Semaforoa. Oso ondo. Iritsi gara. kartak, Hau haitxita. banatzen, Ez. pasa, etorri, pasa. Hala ba. Torri. Estintorea, zu itzalgailua, asmatu behar genuen. Eta oraintxe, letra horian, gardena da. Papela, Ez. Pena... Ez. Gardena da. Beira. Beira, bai. Ondo! Zu itzalgailua ikusiko zenuen. Segundu bat itxaron da, Koldo? Bai. Ez dago sopa sentzirik. ez batzutan ez. Ez. Sukaldien saltxak ez dituzu egiten. Makarroiek eta bai, saltxak ez. Ez que sukaldean gehiago ditzetan eskalaguna. Bai, ez da. Finagoa da, Bai. bai. Poperretxu zala, esaten daztie. Apurtxu bat, bai, nahiku. Legeitxarren batek ja sinonimoa eta digu hemetik, ondo. 28 segundu, soberan. Izaro, marrazki oso nakin zuz. Gernikako arbola bedinkatu ederto inzu. 108 puntu hau pasuet! Eneko talez, hobetu hori. Bai? Ja. Aleginduko die, eneko badu, Bai, itxen gabe ere gaina, Bai, Presaka eneko. abantaila badu, Gogoa, markagailuetan, bai, gogoz. Ondo? Beroketak nahi zuzegin, eneko? Venga, buelta bat platuri berotzeko. Eneko? Ez, Ez, ja, badue. bagoaz. Mendia, basoa, erreka, ibaia... Ibaia, Bai. hori da. Kopa, gintonika... Ez, ondo irakurri zer jartzen duen, Enbutua, Ez, Ez, tutua zen, Tutua. baletekoa. tutu bat. azkazalak, manikura, Manikura, bikain. argia, eguzkia, leku bat, toki bat, platoa, Ea, Zeskatzen dugu. etorri. Ai, Julian Jantzi, Pertsona bat. pertsona bat, eskatzen genuen. Kirolerako aproposa. Galtza, Ez? zapatilla, sasoia, Bai baino ez. hanka, Hanka, soka. Soka, bai? Vale. Eneko, entzungo estazu? Bai. Hablan ibili zara nahiko... A ber, tutua, baletekue. Tutu bat, bai. Es que no argazkian. arrebeten, bale. Bai, baleteko tutua jartzen zuen, bale. Julian Jantzi mutil bat. Bai, bakin hor da, baina Beitzazu zehaztu zer dan bez. Leku bat, ez dakit Zango nire banu, egunon Euskal Herria dakama da. Baina, Bai, mutil bat, telebistakoa, zer, bai. Ondo! 10 puntu, 3 kontzeptu, oso ondo, 70 puntu, soberkagailura. Eta, 3. taldera, guez, neskak, aukera oso ona zuzen dien zailkatzeko, Bestak beste 50 puntuko aldea dagoelako, markagailuen artien. Beraz, 3 kontzeptu, eta listo, que listo, nordue? Jara, hartu leku mesedez. Lasai hasiko gara, puntuak biltzea komeni, baina itxu-itxuan be, egiteko moduan ez zaudete. Gozatu jenkanarekin, neskak, guazen. Lorea, zehaztu inber da? Margarita, Margarita edo bitxilorea, oso ongi.
Arraie. Olagarroa. Olagarroa, bekain. Ona. Hau haitxita. Detektibea. Lupa. Lupa, bai. Korrikalari. Futbolaria. Futbolaria. Saski... Beckham. Ez? Ai, Fernando Llorente zen. Ez gara horra iritsi. Eta hause kontzeptua. Mugan dago. Irun. Ez? Mugan dago. Ermua. Ermua, bai. Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko mugan dago, Ermua. Erto, ze taldetakoek zariozuek futbolien? Ni errealekoa. Realekue. Ni Bartzelonakoa. Ai, era Bartzelonakue. Ondo? Alto guapo bat, da Beckham. Bai, ez da? Bueno, izan ziteken. Ondo. Llorente kutxe egin da, baina beste danak, ez? Hau paneskak, lau kontzeptu. 19 segundu, 89 puntu, oso ondo. Eta eskalera moduko bat daukagu hemen. Bergaran eta Lekitxon 158 puntu. Añorgan 165 puntu eta Gasteizen eta Ordizian 204 puntu. Aurrera beraz, Jara eta Ola. Azken aldian gertatzen zaiguna berriz errepikatu da. Etorri berriak sailkatu egin dira. Beraz, dueluak kasunetan mutilen artien, triboren berbatatoz. Koldo, aurreko programan esan zen igun, tribuaren berbak oso gustoko zenitula. Bai, esan dutuz, toke sadomasokista hori. Ba, bueno, batutan ondo ez dautan txartu ikusiko, a ber. Bueno, orain arte, ia beti ondo. Bueno, a ber. Horregatik zaudete hemen. Bai. Ea, gaur ere, aparteko saio bat egiten duzuen. Ia, ba. Hasteko prest? Bai. Ba, hemen txeberbak eta denbora. Izaro, apartekoa, bikaina. Banamanakoa. Bizialdia, belaunaldia. Mendea. Baliorik gabeko gauza multzoa. Zirrindola. Ez? Apartekoa, bikaina. Banabanakoa. Bizialdia, belaunaldia. Mendea. Baliorik gabeko gauza multzoa. Txarpila. Metalezko uztai haundia. Tauleta. Ez? Eneko? Apartekoa, bikaina. Banabanakoa. Bizialdia, belaunaldia. Mendea. Zirrindola zen uztai handia. Utxe egin izarok eta koldok eta bi asmatuzeneko 20 puntu Añor gara. Eneko, Alex, tensioa. Hemendik nabari da, eta espero dut zuek ere erantzuna erabatekoa izango duzuela. Ea horrela den, jokorako berbak, denbora. Bere alakoa Bizkaian. Bertan berakoa. Korrika egitean saietxean agertzen den mina. Barea. Oinarria, euskarria. Zurkaitza. Lana, nekea, Nafarroa berean. Trabailua. Errekan, arropa garbitzen duena. Latxaria. Norbaiti zerbait leporatu iparraldean. Baiatu. Eta banatu, Lagindu. ba ez ditu banatu nahi izan ez. Ondo, Eneko, zemat aupada, zemat pultsasinio? Batzu bai ez da? Joe. Bueno, ba puntuek behintzet, ederto! Eta azken berbarteko onik ez dugu izan. Bergaran eta Lekitxon 158 puntu, eta Añorgan 285, beraz aurrera Eneko eta Alex. Izan eta Koldo, a ber, gogoratuko gauze asko. Bat,
Koldo, Milozeko hasieran etorri zala, urrutik ezagutzen ginela. Ganera, 3 lau bider ikusi gara Amerikan, bai? Bai. Ondo? Plazer bat esan da zu berriro ikusti, Bardin. Eta, zezango txagu, izan hori, nire aldetik plazer bat esan dela zu ezagutzia lehenengokuen. Eta nire aldetik berriro Ezagutzen ikustea. zenuela. Txiskolatik ezagutzen garrelako elkar. Pentsa noiztik. Mutilek, zemat eskertzen dan, zuelako bikote bat eukitxik gugaz 16 izaio, bizakube bai, 8.500 euro, zelan pasazui, Oso ondo. Ondo. Izan, hasierako helburu ezein zan eta orain, Milos eta gero, ze idea bazuzi, Ez da egit, sensazio hona danak. Ez da egit, eskerra emute ekipo da nahi, euskeri butan ematen punten jaun, horre etorri bat pixka bai, da, gustora. Eta, ala ere, esan behar dugu, lehenengo honetan, illa desesperatu egin Bai, zinetela, bai. etzinetelako. Lehenengo tanen izurra muten zaban, baina Eta behin iritsi ezkero, pues gustatu egin zitzaizuen. karreri hartu da. Karreri hartu eta illa hemen. Oso ondo, oso ondo. Zer daruzu, orain? Bigarren bueltan? Zer darian lagun pilo bat. Osa, lehen jaukiot ezen apaino gehiago eta oso posik. Eskertzen da Baita guk benetan. ere, eta eskertzen da horrelako jendea etortzea Izan Milozera. eta Koldo, falta motako zaitzutie. Mila esker, Eupe gero bai. arte! Bai.